Egun on guztioi eta ongi etorri gaurko agerraldira. Gobernu kontseiluan jorratutako gaien berri emango dizuet gaurkoan. Bi gai azpimarratu nahi nituzke bereziki. Alde batetik ticket buyri dagokion foru agindua onartu da. Perona diputatuak onartu du foru agindua eta gobernu kontseiluan honen berri eman du, eta bigarrenik aldundiko EPEn inguruan ere informazioa eman nahi nizueke. Lehenengo gaiari helduz, ticket buyen inguruan badakizue duela 2 aste inguru erabakia hartu genuela malgutzeko bai denborak eta baita dagozkion zergadunen kopurua ere, eta gaurkoan foru aginduan gorpuztu da eta detaileak emanen nizkizueke honen inguruan. Bi erabaki hartu dira, batetik egutegia moldatu egin dugu, egutegia malgutu egin dugu, 6 hilabetez atzeratzen dugu borondatezko epea, eta bigarrenik erretiroa hartzeko lagunei zuzendutako erabaki bat ere, alegia, salbuetsi egingo dugu ticket buy kasu hauetan hala nahi izan ezkero. Bi baldintza bete behar dituzte, horretarako abenduaren hogeita hamaikan, 2021ko abenduaren hogeita hamaikan, 60 urte gutxienez beteta eukitzea, eta bigarrenik langilerik ez eukitzea. Horiek dira salbuespenak, baina 8.000 lagunei eragiten die neurri honek, erabaki honek. Berriro diot, foru agindua Perona diputatuak hartu du eta Gobernu Kontseiluan honen berri eman du. Informazio gehiago emateagatik, gogoratuko duzue epea luzatzea erabaki genuela, kezka zabaldu zelako zergadunen artean eta denbora malgutzea eskatzen ziguten, denbora gehiago trebatzeko eta honen inguruan eta probak egiten juteko, eta beraz erraztasunak eman nahi izan ditugu, eta hori gure ahaleginaren parte ere bada, eta egutegi berria ere finkatu genuen. Gaur honen berri emango dizuet, gogorarazi egingo dut. Beraz, 2022ko uztailaren batean zerga alorreko profesionalak sartuko dira ticket buyn, 2022ko irailaren batean jarduera profesionalak, 2022ko azaroaren batean txikizkako merkataritza, ostalaritza eta ostatuen sektorea, 2023ko apirilaren batean eraikuntza, higiezinen sustapena, garraioa eta aisialdia, kultura eta pertsonal zerbitzuak, eta 2023ko ekainaren batean fabrikazioa, handizkako merkataritza, telekomunikazioak, finantzierak, artistak eta gainerako behartuak. Hori beraz izango da egutegi berria, lehen esan dudan bezala, 6 hilabetez atzeratuz borondatezko epe hori. Bigarrena, erretiroa hartzear daudenen profesionalak, salbueste hori, horren inguruan ere lehen esan dizudan bezala, bi salbuespen aurreikusten dira, nahi badute ticket buyn jarraitu dezakete noski, baina nahi ez badute nahi salbuetsita geldituko lirateke. Bi baldintza dira bete beharrekoak, 60 urte beteta edukitzea 2021ko abenduaren hogeita hamaikan, eta bigarrena langilerik kontratatuta ez edukitzea. Horiek izango dira salbuespenak, baina berriro diot ticket buyen sartuta egon nahi badute, noski inolako eragozpenik ez dute izango. Neurri batekin eta bestearekin erraztasunak eman nahi izan dizkiegu zergadunei, lehen aipatzen nuen bezala, baina gogoan izan ticket buyk onura handiak ekarriko dizkiola Gipuzkoari orokorrean, lehenik eta behin ekonomia osoa digitalizatu egingo delako, bestetik zergadunei prozedura administrazioarekiko asko erraztuko dielako, eta bestetik zerga iruzurraren kontrako borrokan funtsezkoa izango delako ticket buy. Laguntzak ere gogoraraziko ditut, ticket buy abian jarri ahal izateko, inbertsioaren 76% diruz laguntzen da, kenkariak likidezia momentuan aplikatu ahal izateko, alegia inbertsioa egin eta momentuan jaso dezakegu diru hori kenkari baten bitartez, eta bestetik laguntza zuzenak, diru laguntza zuzenak COVID-19 eraginez zaurgarrienak izan diren sektorei zuzendutako diru laguntzak dira. Beraz, bestetan egin izan dugun bezala, gonbitea luzatzen diegu guztiei ticket buy sistemarekin probak egiteko luzapen honetan ikusteko nola funtzionatzeko dauden edo nola trebatzeko horren inguruan finean. Hori lehenengo gaia izango litzateke eta bigarrena epeen inguruko informazioa izango da. Guretzat, gure aldundiarentzat oso importantea da, badakizu etxearen transformazioa daukagula esku artean eta noski transformazio horretan giltzarri dira giza baliabideak. Gure langileen erdiak erretiroa hartuko du datozen 8-10 urteren bueltan, eta beraz horretarako epe deialdiak funtsezko tresna dira. Orain arte epe deialdiak egiten egon gera, urte luzetan epeak debekatuta egon dira eta debeku altxa zen momentutik, aurreko legealdian erabakia hartuta epe deialdiak egiten aritu gara. Abenduan 8 deialdi egitekoak ginen, 198 lanpostu guztira, 198 eskaintzeko asmoa zuen Gipuzkoako Foru Aldundiak egutegian horrela jasota zegoen, baina momentu honetan egutegi honetan zerikusia duten bi lege daude tramitazioan, bata Eusko Legebiltzarrean da bestea Espainiako Kongresuan, eta lege proiektu hauek eragin zuzena izango dutelako deialdi hauetan, deialdiak bertan behera uztea erabaki dugu. Azalpen bat ematen saiatuko naiz, izan ere 2021ko uztailaren amaieran errege dekretu bat onartu zen Espainiako gobernuan, gero berehala konbalidatua izan zena Kongresuan, hor ohikoa den bideaz aparte, epeaz aparte, beste bide berri bat irekitzen zan plaza konsolidatu ahal izateko. Bitartekotasun egoeran dauden lagunei zuzendutako neurri bat zan honakoa. Baina berehalakoan lege proiektu bat abian jarri zen Espainiako Kongresuan, eta lege proiektu horren arabera aldaketa handiak aurreikusten dira. Bai lege proiektuan jasotakoaren arabera eta baita ikusi ditugun zuzenketen arabera. Lege proiektu honen abiadura handia da, berehala onartuko da lege proiektu hori eta horrekin batera Eusko Legebiltzarrean eztabaidatzen ari dan eskalen inguruko lege proiektua. Biak oso azkar onartuko dira eta baldintzatuko dituzte gure deialdiak goiti behera. Aldaketa handiak aurreikusten dira eta beraz zentzuak dio eta segurtasun juridikoak ere hala eskatzen du deialdiak bertan behera uztea eta abian jartzea bi lege horiek onartu bezain laster. Honek aldaketa handiak ekarriko ditu, ez dakigu zenbaterainokoak izango diran, baina aurreikuspena da aldaketa handia datorrela, eta beraz honek ere ziurgabetasun egoera handian jarriko du hainbat eta hainbat lagun. Besteak beste, bitartekotasun egoeran dauden langile asko eta asko, aldundian eta gainontzeko administrazioetan, eta baita kanpoan ikasten ari diran ikasle asko eta asko. Eta aldundian plaza bat nahi dutenak edo gainontzeko administrazioetan plaza nahi dutenak. Ni momentu honetan ez daukat erantzunik, baina bai erabaki bat hartu beharra. Eta erabakia da bertan behera uztea, segurtasun juridikoagatik. Horiexek dira gaurkoan gobernu kontseiluan jorratu ditugun bi gai nagusiak. Jarraian, laburpena egingo dut gazteleraz. Hemos abordado principalmente dos temas en el Consejo de Gobierno de hoy. El primero de ellos tiene que ver con TicketBAI. Saben que adoptamos la decisión hace un par de semanas con respecto a los plazos de la entrada en vigor de TicketBAI. Ampliábamos en 6 meses el periodo voluntario y también anunciamos que íbamos a ser flexibles con respecto a las personas que estaban a punto de jubilarse. Bien, esa intención que mostramos hace ya un par de semanas ha tomado forma. Es una orden foral que ha aprobado el diputado Perona y del que ha dado cuenta hoy en Consejo de Gobierno, que introduce dos novedades importantes. La primera de ellas, el plazo obligatorio que comenzará el 1 de julio de 2022 Esto ya fue anunciado. Y la segunda de las medidas es que las personas contribuyentes mayores de 60 años van a estar exentas de entrar en este proceso de TicketBAI, de participar de él. Hay que cumplir una serie de requisitos, concretamente dos. El primero de ellos es haber cumplido 60 años el 31 de diciembre de 2021, tener más de 60 años, por tanto, desde el 31 de diciembre de 2021, y por otra parte no tener personas trabajadoras por cuenta ajena en el año 2021. Son las dos condiciones que se exigen para que estar exenta del proceso de TicketBAI. En cualquier caso, insistimos, no es obligatorio. Evidentemente pueden participar de TicketBAI porque efectivamente tiene Cuestiones que son importantes tanto para las personas contribuyentes como para la propia administración. Pero entendiendo que hay muchas personas que pueden tener dificultades, hemos querido ser flexibles. En este caso, con respecto a la edad de jubilación, es decir, personas de más de 60 años que no tengan personas contratadas, serían más de 8.000 personas contribuyentes. Por tanto, el efecto es importante en nuestro territorio. Decir y señalar la importancia que tiene TicketBAI en Guipúzcoa. Queremos insistir en ello. Es verdad que puede haber dificultades, pero los beneficios son enormes. Por una parte, porque vamos a digitalizar todo el sector económico del territorio de Guipúzcoa. Por otra parte, porque va a facilitar muchísimo la tramitación con la administración foral, en este caso con Hacienda, de todas las personas contribuyentes. Y por otra parte, porque es una herramienta indispensable también en la lucha contra el fraude fiscal. Segundo tema que hemos abordado en el Consejo de Gobierno de hoy tiene que ver con las OPEs de la Diputación, con las ofertas públicas de empleo. A finales de este año teníamos la intención de realizar 8 convocatorias, ofrecer más de 198 plazas para trabajar aquí en la Administración foral, pero hemos tenido que suspender esta decisión porque hay dos proyectos de ley en tramitación en este momento que tienen que ver directamente con estas convocatorias y que evidentemente las pueden condicionar. La primera de ellas sería el proyecto de ley que se está tramitando en el Congreso de los Diputados en Madrid, que prevé cambios muy importantes en este ámbito. Se está negociando con muchísima velocidad y prevemos que se pueda aprobar a finales de este mes. Al mismo tiempo también en el Parlamento Vasco se está negociando el proyecto de ley de cuerpos y escalas, que también va a tener una incidencia en las convocatorias que se vayan a realizar y, por tanto, por seguridad jurídica y por prudencia, hemos decidido desconvocar estas convocatorias que teníamos previstas para final de año, con el compromiso de la Diputación Foral de Guipúzcoa de ponerlas en marcha en cuanto se aprueben las leyes y sepamos exactamente qué es lo que podemos hacer, qué margen tenemos. Sabemos que es una decisión muy difícil, sabemos que afecta a muchas personas. Creo que no somos conscientes de la cantidad de personas que están en este momento en una situación de interinidad en la Administración trabajando, que pueden tener sus dudas al respecto, y al mismo tiempo también mucha gente que está trabajando o está estudiando, porque el calendario es conocido para poder acceder a una de esas plazas y en este momento hay una indefinición importante. Por tanto, pedimos sosiego y prudencia, pero consideramos que es la única decisión que podía tomar la Diputación en un momento en el que los cambios legislativos pueden ser muy, muy importantes. Horiexek beraz gaurkoan jorratu ditugun gaiak, hemendik aurrera galderaren bat izango bazenute, erantzuteko prest naukazue. Bai, egun on. Kontutan izan da erabakia, oso sakona dela, hau da bertan bera uztea epe horiek, ezagutu dezakegu pixka bat, laburrean bada ere ze aldaketa diren, horrenbesteko pisua dutenak, euskaraz da gazteleraz mesedez. Bai. Gaur egun lege proiektuak tramitazioan daudenez oso zaila da jakitea behin betiko testua nolakoa izango dan. Baina jakinda errege dekretuak gaur egun dioena, eta errege dekretu hori, konbalidatu zen uztailaren amaieran Espainiako Kongresuan, eta zailtasun handiak izan ditugu administrazio guztiek errege dekretu horren irakurketa juridiko bat egiteko. Saiatuko naiz azaltzen, baina egia da konplexua dela. Bai, errege dekretu honek gaur egun indarrean dagoenak bide berri bat ezartzen du bitartekotasun egoeran dauden langileentzat. Jasotzen duena da besteak beste gaitegi mugatu bat, hala nahi baldin bada, eta puntuazio berezi bat bitartekotasun egoeran egon direnentzat. Hori izan da aldaketa handi bat, bai, eta denbora eman digu hori ulertzeak. Horrek eragin egiten die zuzenean deialdi berriei. Baina lege proiektu berriaren idazkera ezagututa eta zuzenketak ezagututa, nahiz eta ez jakin behin betiko testua nolakoa izango dan, litekeena da, oso posible da, hirugarren bide berri bat ezartzea, bitartekotasun egoeran dauden asko eta asko oposizio faserik gabe administrazio publikoan sartu ahal izateko. Zer dago definitzeko? Definitzeko dagoena da bitartekotasun egoera hori zenbat denboran mantendu behar izan dan, edo eta plaza edo pertsona izango dan bitartekotasun egoeran definizioa izango duena, alegia plaza batean hainbeste urtez egon izana edo administrazioan plaza desberdinetan egon izana. Horiek definitzeko daude. Eta berriro diot, hori da zentzu politikoak dioena, alegia hirugarren bide hori ezarriko dana, ze lege proiektuak aurreikusten duena da erabat ezohiko prozesu bat, bitartekotasun egoeran dauden asko eta asko administrazio publikoan sartzeko. Hirugarren aukera hori nik uste garbia dala, baina oraindikan ere erabaki hartu gabe dago. Kasuan hori onartuko balitz hilabete honen bukaeran aldaketa oso sakona da eta eragiten die noski lehiaketa guztiei, deialdi guztiei, beraz, itxoin beharra daukagu. Aldi berean Eusko Legebiltzarrean tramitazioan dagoen lege proiektuak horrek ere zentzuak dio hirugarren bide hori irekiko balitz moldatu egin beharko lukeela administrazioek hemen gauza bera egin dezaten. Hipotesia da, baina zentzu politikoak dio, horrela izango dala eta horrek eragin handia izango duela. Gazteleraz. Bien, hay dos proyectos de ley en este momento en tramitación, tanto en el Congreso de los Diputados en Madrid como en el Parlamento Vasco. Son dos proyectos de ley, principalmente el proyecto de ley que se está tramitando en el Congreso de los Diputados, que han adquirido una velocidad enorme. Entre otras cuestiones, porque hay presiones, evidentemente, de Europa para poder acceder a los fondos europeos. Uno de los requisitos que pide el Gobierno del Estado español es reducir la interinidad. Por tanto, es algo que se ha hecho muy rápido y que se debe aprobar con mucha rapidez. Eso explica la rapidez o la velocidad de la tramitación, ¿vale? ¿Qué es lo que se prevé? Nosotros conocimos el Real Decreto Ley que se aprobó en julio por parte del Gobierno del Estado y que luego se convalidó en el Congreso de los Diputados, en el que establecía una segunda vía de acceso a la Administración pública que suponía un temario reducido y una puntuación extra para las personas que estuvieran en situación de interinidad. Era un Real Decreto Ley que tenía su complejidad y que costó mucho descifrar. Pero en este proyecto de ley que está en tramitación desde que se aprobó el Real Decreto Ley, que hoy en día está en vigor, conociendo el texto original y conociendo también las enmiendas que se han presentado, es fácil adivinar que se prevé una tercera vía para personas que llevan mucho tiempo en situación de interinidad. Una tercera vía que sería sin fase de oposición. Es lo que se puede prever, es lo que se prevé. Por tanto, el cambio sería enorme y afectaría de lleno a las convocatorias que se van a realizar. Por tanto, por prudencia y por seguridad jurídica, hemos decidido suspender las convocatorias con el compromiso de ponerlas en marcha cuanto antes. Pero, insisto, es un tema muy delicado porque afecta a muchas personas. Afecta a muchas personas que están preparándose para los exámenes, puesto que el calendario nosotros lo teníamos establecido de antes, y afecta a personas que están en situación de interinidad, que llevan muchos años también trabajando en la administración foral, que no saben si esta medida les va a afectar o no, o en qué medida, porque está sin definir, está en una fase de negociación. No sé cuál será el resultado definitivo, pero es la estimación que hace la Diputación. Beste Beraz, barkatu, gauzatxo bat, aurreikusita zeuden plazak izan litezke orokorrak, eta hori lehenengo biderako izango lirateke, bigarren bidea balitz, izango litzateke, zuk esan duzun bezala, galdeketa murriztu bat, eta gainera, puntuazio extra emanez, eta hirugarren bidean, claro, kanpora aterako lirateken plazak murritzagoak izango lirateke noski, ez? Noski. Alegia guk 8 deialdi aurreikusita baldin badauzkagu, segun eta bitartekotasun tasa edo, urteak nola, zenbat diran, horren arabera izango dira eskaintzak ere mugatu egingo dira, kanpora eskainiko ditugun plazak. Guztira zenbat plaza dira, 8 deialdi horietan? 198 plaza. Zifra, plaza kopurua erderaz esate baduzu baita ere? Bai, son Galdetu dut baita. 8 convocatorias las que habíamos previsto anunciar en diciembre, 198 plazas en total, a las que afectan estos dos proyectos de ley que están en tramitación en este momento y que prevemos que se van a aprobar muy, muy próximamente. O sea, de estas, si muchos trabajadores entraran por la línea directa, ¿cuánto se podría reducir? Mikroari emango diozu, barkatu? Mikroari emango diozu mesedez eta errepikatu, ez dizut ondo entzun, barkau. Bai. Ez, erderaz esateko hori, que de estas 198, ¿en cuánto se vería reducido si muchos trabajadores van a tener la opción de entrar por la línea directa? Es imposible calcular porque no sabemos en qué límite van a establecer la interinidad. Es decir, si se va a calcular a partir de 10 años de interinidad, a partir de 12, de 8, de 6, y tampoco sabemos si va a estar vinculado a la plaza o al tiempo que llevan trabajando en la administración. Por tanto, es verdad que la indefinición es muy importante, pero sabemos que va a afectar a la administración, que va a afectar a estas convocatorias. Lo que no sabemos es en qué medida. Por tanto, es imposible de hacer un cálculo. A día de hoy es imposible calcularlo. Las enmiendas que se han presentado en el Congreso de los Diputados van desde los 3 años hasta los 15, 20 años. Por tanto, el margen, y a partir de ahí lo que hace falta es tener mayor conocimiento del que pueda tener yo, pero hemos tenido contactos con el Congreso y todavía está sin definir. No sabemos. Atzerapena zenbat denborako izan litekeen ez dago jakiterik, ala? Borondatea esango dizut, ze egia da gure kalkuluen arabera lege proiektuak azaroan onartuko direla, ikusita ze nolako abiadura hartu duten, ikusita batik bat Espainiako Kongresuko legea presazko izaeraz aurkeztu dala, eta zuzenketa danak aurkeztuta daudela, eta presioa daukala Espainiako gobernuak Europar funtsak jaso ahal izateko lege hori lehenbailehen onartzeko, azaroaren amaieran pentsatzen dugu boletinean egon daitekela legea, eta kalkulatzen dugu 3-4 hilabeteren bueltan gai izango gerala deialdiak egiteko, baina konplexutasuna handia izan daiteke edo kontrakoa, alegia asko erraztu, ez dakigu. Baina konpromisoa da lehenbailehen egitea, 3-4 hilabeteren bueltan. Hori egin nahi genuke bai. Beste galderaren bat? Galdetu nahi nizun baita, Bai. Plusbalio zergaren inguruan, ea ja, aldundian ja aldaketa horiek edo eztabaidatzen edo noizko izango dan hau. Bai, plusbaliaren inguruan, sententzia aztertzen ari dira oraindik 3 foru aldundiak eta horren inguruan, erabaki bat hartzear daude, datarik ez daukat, baina horretan dabiltza buru belarri badakigulako eragina daukala. Badakizue, sententziak ez duela, aipatzen, ez dituela foru arauak aipatzen gure eskumena dalako noski, baina jakinda kalkulua modu berean egiten dala, horrek ere aldaketa, ekartzen du, bai edo bai, eta aztertzen ari gara, hori nola egin. Bai, bihar izango da bilera, hau da zerga koordinaziorako erakundearena, hoi zurrumurru bat entzun dugu. Zurrumurru bat da, bihar ez dago bilerarik. Bale, eta nondikan jo dezake zuen, irtenbide bezala, ez dakit, Espainiako gobernuak hartu duen hori erreferente izan daitekeen, Euskal Diputazioentzat? Ez dakit, ez daukat informaziorik horren inguruan, aztertzen ari dira eta oraindikan ere formula ez dugu ezagutzen. Eta bitartean, udaletxe bakoitzaren, udal bakoitzaren esku geratzen da erabakia beraz. Pixka bat dagoen egoera. Eskumena udalena da, eskumen propioa dute, baina egia da momentua, ezegonkorra izan daitekela, baina egia da ere Gipuzkoako udalek beti zuhurtzia handiz jokatzen dutela horrelakoetan, eta zuhurtasunez jokatzea, eskatzea, eskatu nezake, baina badakit horrela izango dala, zai egon beharko dute. Hori nahi nizun esan, momentu honetan, Zarautzen erosketa, saltzen baduzu etxea, ez duzu ordaindu behar, eta ordaindu egin behar duzu, eta behar bada Donostian ez, hori egoera hori noiz arte luzatuko da, edo hori Hori, Gipuzkoa guztiarentzat hartutako erabaki bat izango da, gero noski udal bakoitzak bere eskumena danez moldatuko du, baina horrelako egoerarik ez da gertatuko, ekidin egingo da foru arauaren bitartez, guk hori arautzen dugunean, baina berehala egingo dan zerbait da, beraz lasai egon ez gea egongo denbora asko, baina, sententzia lehenengo honen berri sententziaren berri eman zan medioetan, edukia ez zan ezagutzen, eta sententzia argitaratu denetik egun gutxi pasa dira, eta horren azterketa egiten ari dira, eta, foru aldundien borondatea da lehenbailehen horren inguruan erabaki bat hartzea, baina egunetako kontuaz ari gara. Beraz, denbora pixka, pazientzia pixka bat. Entonces, ¿para cuándo se espera que se adecue la nueva, la El Bueno, impuesto este de plusvalía. Se hará muy rápidamente, se hará con inmediatez. La sentencia se dio a conocer en un medio de comunicación, pero sin darse a conocer el contenido. El contenido lo hemos conocido hace muy pocos días y, por tanto, las diputaciones forales lo están estudiando para tomar una decisión lo antes posible. No le puedo dar una fecha, pero sí le puedo garantizar que será con rapidez. Sí, bueno, al parecer Confebask ha pedido que se imite a la Comunidad de Madrid y que se anule el impuesto de patrimonio, porque al parecer estaría restando atractivo a Euskadi. ¿Qué le parece esta petición, por una parte? Y por otra, si considera que Madrid está haciendo en el plano fiscal una especie de dumping. Bueno, Gipuzkoako Foru Aldundiak zergen inguruan galdera jasotzen duen bakoitzean betikoa erantzuten dugu, alegia guk ez ditugu erabakiak hartzen, foru ogasunak ez ditu erabakiak hartzen batak edo besteak esaten duenean oinarrituta, baizik eta zergak abian jartzen dira, denbora bat igarota azterketa bat egiten da ikusteko zer nolako eragina izan duten zerga horiek eta horren arabera hartzen da erabaki bat. Beraz, inoiz ez dugu erabakirik hartzen batak edo besteak esan dezaketanaren arabera. Guk beti horrelako erabaki bat hartu aurretik oinarrituta egiten dugu ebaluaketa bat eginda. Eta horretarako denbora iritsiko da laster, oker ez baldin banago, baina momentu bakoitzean dagokiona. Bai, gazteleraz. Bien, en relación a la normativa fiscal, saben que la Diputación Foral de Guipúzcoa siempre es muy prudente en relación a este asunto, puesto que consideramos que las decisiones no se deben tomar en ningún caso en caliente. La normativa fiscal que se aprueba tiene sus efectos al cabo de un tiempo. Por tanto, la Diputación Foral de Guipúzcoa y el resto de las instituciones forales lo que realizan es, cuando se aprueba una normativa fiscal, se dan un tiempo para hacer una valoración, una evaluación del impacto que han tenido y en función de eso se toman las decisiones para los años siguientes y es lo que vamos a hacer, como hemos salido haciendo hasta ahora. Por tanto, en los próximos meses haremos la evaluación y se adaptará la normativa en caso de que así se considere. Bai, galdetzen be baita ere pandemian inguruen, zer irratiek, yo quería preguntarle a la portavoz cómo valoran los datos de la pandemia que conocimos ayer. Guipúzcoa está a la cabeza de los contagios en España, con la incidencia disparada. ¿Cree que son necesarias nuevas restricciones? ¿Puede peligrar la Navidad, como ya adelantó la consejera, si no mejoran los datos? Hombre, evidentemente los datos son muy preocupantes. Son muy preocupantes y eso, evidentemente, preocupa y ocupa, como dije también, la última vez, que la tasa de incidencia sea tan elevada nos lleva a que tengamos que reforzar las medidas de prevención y, desde luego, cumplir con mayor rigor, todas las normas que debemos cumplir para hacer frente a la COVID-19, puesto que hoy en día, insisto, sabemos cómo se le puede hacer frente y qué es lo que debemos hacer para no contagiarnos. Hay ocasiones en las que es imposible, pero otras en las que sí es posible ponerle freno a la COVID-19 y, por tanto, pedimos a la ciudadanía que si hasta ahora hemos sido todos en general, no le hemos dado la importancia que tenía, es decir, nos hemos relajado con respecto a las medidas de prevención, es un buen momento este para que seamos más prudentes que nunca, para ponerle freno, y el aviso de una Navidad con restricciones, nos puede servir para efectivamente reforzar esas medidas de prevención, porque no queremos volver a repetir Navidades como las pasadas en las que no podíamos juntarnos con normalidad con nuestros seres queridos. Euskeraz, COVID-19 eragina hemen Gipuzkoan, agerikoa da, igoera nabarmena egon dela, eta horrek seguru aski esan nahi du, erlaxatu egin gerala, errelajatu egin gerela COVID-19 gaitzaren aurrean, eta prebentzio neurriak agian ez ditugula betetzen, behar bezala. Horrek eraman behar gaitu gure prebentzio neurriak indartzera, eta orain arte lasaiago aritu bagara, hemendik aurrera zorroztasunez betetzera prebentzio neurri horiek. Gabonetako adibidea aipatu da, eta nik uste dut, merezi duela hori aintzat hartzea, izan ere danok gogoan ditugu azken gabonak tristeak izan zian bereziki, etxekoekin elkartzea debekatua egon zelako, ezinezkoa zelako, eta hori horrela izan zan hain justu. Gutako bakoitzaren burua eta ingurukoena zaintzeko, horrelakorik berriro gertatu ez dadin, eskatzen diegu herritarrei COVID-19 aurrean prebentzio neurriak betetzeko. Egia da, txertatze maila oso altua dugula Gipuzkoan, 90etik gora, txertatze maila oso altua da, baina COVID-19 txertatuta egon edo ez, kutsatu daiteke eta batzuetan kutsatuta egon gaitezke eta jakitun ez izan. Beraz, prebentzio neurriak betetzen jarraitu beharra daukagu. Beste galderaren bat? Ez? Honekin bukatuko genuke beraz, eskerrik asko guztioi eta egun ona izan.